Badakizue, ja gaude Aberri egunaren ateetan, eta gaur nahi izan dugu hemen olako aurkezpen berezi bat egitea, ezta? Aurkezpen sozialago bat, ze azken baten Aberri eguna aurrera atatzen du Independentista Sareak eskerrak voluntario askoren laguntzari, ezta? Eta gaur gurekin dauzkagu hemen, Iruña inguruan batez ere Aberri egun hau aurrera ataratzen laguntzen ari diren personak, ezta? Independentista Sarea sorreratik izan duen klabea izan da jendearen parte hartzea eta ekarpenak, herritarren parte hartzea eta ekarpenak, eta horri esker gure mugimenduak aurrera egiten du, eta Aberri egunaren antolakuntza ere jendearen laguntzari esker izaten da, ezta? Azken baten gure ekimenen antolakuntza da gure sarearen izaeranen isla, ezta? Horregatik izaten dira holako antolakuntza parte hartzaileak, zabalak, aniztasunean egiten direnak, eta Aberri egun honetan ere horixe daukagu, ezta? Uste dut 250 personatik gora, voluntariotik gora, direla lanean ari denak eta Aberri egunean bertan, Iruñan lanean egongo diren lagunak. Bakizu hor izaten da, orden zerbitzua direla, kuestazioa dela, montaia, desmontaia, baita ere materialen mailak, manifestazioan bertan ere, bai animazioa, bai eszenifikazioa, eta horrela zerrenda luzea, ezta? Herri bazkaria ere hor dago, eta guzti horretan jente asko parte hartzen dute, eskerrak horri lortzen dugu aurrera ateratzea gure ekimenak. Aurtengo Aberri eguneko lema, guztion etorkizuna jokoan dago, heldu independentziari da, eta egunean zehar izango dena aurreko urteetako antzerakoa izango da, ezta? Uztartu egiten ditugu, bai aldarrikapena eta bai ospakizuna jaia ere. Aldarrikapena eguerdi partean izaten da, goizeko 12etan irtengo da manifestaldia golemnetatik, eta gero amaiera ekitaldia hementxe bertan, Sarasate pasealekuan izango da, hemen foruen monumentuen aurrean, eta hortik aurrera ospakizunak izango du segida egun osoan zehar, ezta? Eta hor, manifestaldian bertan parte hartuko dute, eta amaiera ekitaldian parte hartuko dute, bai musikariek, abeslariek, joaldurek ere izango dira, dantza talde ezberdinetako dantzariek, eta holako abar luzea, ezta? Baina gero hortik aurrera herri bazkaria izango da Hiruretan, eta arratsaldez aurren jaia ere izango da, hemen hurbil, Zentral Kafe Antzokian egingo dugu aurten, eta hor izango dira euskararen taupadak, ikuskizuna Martin Bertso eta Tiritatxoren eskutik. Eta aurten 50 tabernatik gora dira bat egin dutenak Aberri egunarekin, eta baita ere antolakuntzan parte hartuko dutenak, baita hainbat peña ere, eta guzti hauek antolatuko dituzte animazioa, ikuskizuna beraien lokaletan. Orduan, Aberri egunaren ospatze partearen, parte ludikoaren oinarria dira beraiek, ezta? Eskerrak ematen dizkiegu, urtetik urtera gehiago dira, bat egiten dutenak, eta hemen ez naiz hasiko zerrendatzen, baina pasaitu zaizu horri bat, horri banatu egingo dugu Aberri egunean, horri horretan alde batetik dator egitaraua, eta bestetik horra agertzen dira tabernari, peña eta abarren izen, tokiak eta guzti hori, ezta? Eta Aberri egun honetan guk ilusioz beteko mezu bat bideratu nahi dugu gizartera. Uste dugu gizartea behar duela momentu honetan, behar duela ilusio txispa bat ere, ezta? Kartela bere ere horti doa kartela ere, ez? Holako kartela alaia, eta uste dugu ilusioz betekoa. Eta izarra, 8 puntako izar berde hori, independentziaren izarra, hori izango da aurten irudia eta protagonista, ikurra, aurtengo Aberri egunean. Esan nahi duguna da horixe dela, independentziaren izarra dela eramango gaituena askatasunera, demokraziara, justizia sozialera, berdintasunera. Guk imaginatzen dugun Euskal Herri horretara. Horregatik esaten diogu jendeari amesetako
gure amezetako etorkizun hori, Euskal Herri hori, imaginatu egin behar dugula, sentitu egin behar dugula, eta heldu beldurrik gabe independentziaren izarrari. Izar horrek eraman gaituelako etorkizun horretara, ezta? Herritar libreen Euskal Herrira, herritar libreen herri librera, eta gure amezetako Euskal Herri horretara.